Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongetorriak beste egun batez Ur eta Lur saionetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Amaiurrera joanen gara eta bertan Sataranean Kaiku kooperatibako kidea den abeltzainak Miguel Jose Aristiak balorazio bat eginen digu, nola dagoen sektorea esneko behietan. Ondotik Arizkun aldera joan eta badakizue baztango xurie koizten den mastietan Iñaki Bengoetxea eta Ana Iriartarekin egonen gara eta beraiek azalpenak emango dizkigute batipat orain egu partean nola kimatzen den mahastia. Eta azkenik saioari abaiera emateko gurekin Josu Sarobe izanen dugu eta berak zenbait eritasunen inguruan aipamen batzuk eginen dizkigu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan Amaiurrera etorri gara, Sat Aranean gaude eta gurekin Miguel Jose Aristia abeltzaina dugu. Eta bueno, Miguel Jose, mentxe ikusten dugu hazienda jan eta jan. Eta bueno, urtea ja aspaldi hasi genuen eta ez dakit zuek iazko urtea nahastu xamarra izan duzen, urte gogorra izan duzen, baina esaten aldugu bukaera polit xamarrekin, ez? Bueno, politxan marrakin, bai pixket nolapait urte izen den urte osoa olokorrian ez, izen ez nekazalgoen eta guztian izen baita bueno, garestitzeik eharri izen da eta kosteak ahondiek izan direnaz, ba bueno, ondoruntera pixket gobekisago ez zetorren ez, pixket nolapait ere konpentsatu edo nolapait ere pixket ez dakit pixket morala goratzeko adineko pues, bueno, izan da ez, pixket izan da ere bai aspalditik eta lehen ere behartzen naizen ba, bueno, gure lana lan doain betiten dugu eta lan bat behartzena nolapit baloratu behar dena eta aiatu zaiku 2022 ondarrerat ba, bizkat bai induela ez. Alde hortek, pues, bueno, horren behar dugu konformatzea gara, ez? Ben pizat gaur egun gure sektorean jendia nekatu dago eta nekatu herria eta nahiko moralki behiti dago. Orduan, pixket animatzeko pixkei jendie, pues, ongi torri da, ez? Berzeize, pues, bueno, errandu zuen bezala, urte nahasi izen zen, arron nahasie, alde atetik eta goraka da hori Ukraniako gerra zela medio aitzaki bezala hartu zuten, ez eta ala den, ez den ala, nik ez dut zutertara, baina, bueno, guztiz dena goratu da, bai elikagaiak, argiak, dena, kosteak iziarri goratu dire, egera erraten eguneko 30-35 bat, eta gero horri batu zitzaion uda arron eskasa izan ginen, osa oso idorra, lehorra, eta gu ezaleko beitei edo baserri txiki betaik bizi dena, nonta elikagaia gehienez kanpotik biltzen duen, pues, guri kasuen izan da, hemen ikustu zuen zara, egon duzun bezala, behiak jantaen nahi dira, ba, hori jaten nahi dira nahu, ba, gehiena gozatzen zeku, ba, etxetik razio nuenen iruetaik bat ere ez da izain etxan bildutakoa, ez, orduan, kosteak hori gerri goratzen du, eta hortaz zertan azut, orduan, 2022 ongiak itu dugule, bai, nire zut errain, ez nean, ba, litroko goratu dutela sentimo batzuk ez, baina erraten atzut urte latzi zen, arron latzi zen da nekazarien dago eta a ber, esperantza ez dagoen ba, elduen primavera ba, hobi atortzia eta bai. A ber, nola zaitiko nahi zinen bai. Ez. Zuek Kaiku kooperatibako kidea zarete ez, beti dandik ez, espalditxotik. Eta bueno, beti ere kooperatiba baten kide izateak ba, moralkire laguntzen du ez, badakigu gara zaila dela.
industria erantzuten ari da, beraldetikan ba, jarraitzen du produktuak esnea saltzen, esnekiak ekoizten, eta dana soka bada, ez? Baina zuek gabe beraiek ez ziren egongo ez. Bai, hoi da, pixket gutxi horara hoi da, dena bat bertzei lotu da, ez? Bizten da, industria ez zela biziko ez bazuen lehen elikagaiak biltzen, ez? Da, bizten da, guk industria ez paginun, guk ere gure ekoizten dugun ez nio eguzien nolapai komertzializatu hartu gule. Horten bat bertzekin da hola, dudik gabe, ez? Baizik hemen kuestiona da, gero industriatik aratago distribuidora hondiok ba, bueno, margenei behiretzen dute eta azkenean estutzen dute industriai eta azken industriak kaiku edo zen industria potentia langile kopuru eta hondie du. Gaur egun jende langileare kostatzen ari zaio eguneroko kontu ekitia. Eta arek normal den bezala bere jornal nahi du goratzia bizien alaberan. Eta gero, hoi kostu ikeragarri da industria baten dako, orduen industria batek azkenean ez jo estutzen al, ez jo egun ez du estutzen, ez jo estutzen al distribuidore, orduan konsekuentziak guk hartzen dugu, nekazen egin lehen enkile gai, pues, bueno, horre gaire sufritzen kostu arrontikietan, eta alde bezala igara atratzen. Bai, ez egite gauza oso beltz jarri zelikan, zuek amaiurren hemen sataranean, inbeste buru izan da, zer erabaki hartu zenuten, ez egit bururen bat, kendu zenuten, esan zenuten, bueno, jarraitu behar dugu dugunarekin, ea goraka da hori etortzen den, edo... Ez dut zua, aurtengo bai, urte ikusita. Bai, bueno, guk azkenean ba, indugu, ba, aurten pasatiko alde bezala, pensatu ginen, eta beraz alai gera. Osea, guk ez gara ia esnea puskat gutu atratzen ari gera, zeren ez dugu lehen bezala bazkatzen ari zen, ba, ez delako ez posible. Garestituridea ikeharri errantzut eguneko 80 eta igual zenbait produktu alfalfa edo den bezala igual gandie berroi eguneko berroi reino. Eta karo, guk ez dugunez elikaiek nahikoa bildu, gasoiak eta nagoztatzen da, pues, alden bezala guk erabaki ginen, ba, bueno, pastikora, nola edo ala pastikora, eta egieran pues, horrek eragin izan duzu zena, gure produzionean, esnia 2008an puskat oite bata edo goia baino gutio atrako dugu, puskat gutiago, eta gero bai, pues, ba, neguan sartzean, ba, kendu harri izan ditugu goi beto bertze, ba, zeren dako ez dugu aski bazkik eta hoi mantenitzeko. Bai, orain ja, hogeita iruneri begira, beti ere, eguraldi begira, ez, pixkot espentza bada, ba, dituzuen lur sali hau edanak, ba, bazka behar, hemen baztanen egualdi honakin, korte majo ematen zaie, ez, belagaiari, eta espentza hori, ez? Bai, hoi dugu, esperantza hoi dugu, egierran, ba, bueno, idor daien, idor unen daien barnean, pentsatu gardu, neguere idor daiela, eta pentsa dezagun orai, ba, uri epizkatiten badu, lurre muituko dela goizik, ez? Goizik eta muitzen bada, ba, lehen kortea, maiatzen, no? Apili ondarren beharrean, igual izango dugule, aitzinetiko zaikule hilete bat, ez? Tero launtzen bau denbora, ba, bueno, ikusten duzu, bo, ez, hortan pixket igual salbatiko duzule, ez? Zeren, karo, gure urtia ez da izaten urtarrilatik eta abendura, baizik askotan luzatzen da, izaten da maiatzatik, izaten da apil hartaino, zen gu negue dugu gogorrena dugu hasi azaro edo urritik hasi, martxu arte dugu gogorrena, ez da, karo, aitzinatzen mazaigu, ba, igual agian pasatiko zaiku urtia pixkat arindiko dugu, ez, urte ondarrera. Bai. Gure kampainara nahi dut, ez. Bai. Zuek kaikuren barruan zaudetenak kooperatibat zarete, ez da gitarteka bigiraren bat izaten duzuen, notifikazioaren bat edo informatiboak iristen diren, bueno, danan artean aurrera eta bar zaretela, pixka bat itxaro pentsu ikusten dela urtia, ze berri duzu edo? Bai, informatiboak izaten dira rondak, ez? Bueno, guri informatiboetan, bileroietan erraten da egutena, ba, nola daien enpresa. Enpresa nola daien, nola daien lanean, eta han, ba, bueno, guk erraten badugu neketan nahi garela, alde bezala garela, ba, bileroetan jatzen da, ba, industria berak ere ez duela espanturik, alde bezala idela, orduen, ez dakit, bilera horietan, ba, ez pentsa gorki animetu agatratzen gara, egin erran. Bai, baina, bueno, ikusten duguna, hazin da, majo bazkatzen ari zarete, esnearen prezioa goratu da, konsumo itzaiok ere, ba, bueno, behar dugu zuen beharra dugu, industriaren beharra, azkenen bertako produktuak konsumitu nahi ditugu,
eta ea orain ja pixka bat natura laguntzen baldin badugu, bazka indartxu etortzen baldin bada, ba behar guztiontzat ba, beste animo baden, eta zuei Miguel Jose, ba bueno, a ber urte oso onaz duzuen zuek ere, eta jarraitzen duzuen orain arte bezala ez, lehen sektoretik bizitza. Ba, guk esperantza hori dugu ez, 2008-2008 hobi atortzia, gu garbide guk segitiko dut ma, maite duleko ez mundu hau ez, eta, bueno, azindak eta gustura eta haude gure bizi egerteko hau eman dugu eta gu gortan segitu behar dugule. Hauzek ez ziela erresa ez, eta gero bai egun azkeneko egunokoetan entzun dutena ez, irratitik behin taberrez da bide erten, ba, bueno, orai, zenbait elikagaietan, ba, dela esnia eta ogia eta hoietan ba, bezak endu behar dutela eta historia, baina ez dezala jendeak pentsatu horrengatik gu gehiu ideazi behar dugule. Eta gaur entzutenen hain zuzen ere, ba, momentuan ez dutela tiendan beran prezio bajatu, beza oiken dute, baina horrek ez du erran nahi, elikagaiak eta badaki kerarri goratu dela langilea indeko, baina jakin dezala ba, guri de kostuak kerarri goratu direla, eta ez zela goratu beren alaberian, ez? Osea, arden, dena bat, dela bat ertzeakin, ez? Guk hemen segituko dugu, jendeak behar duelako ze elikagaiak, baina jendeak pentsatu behar du ere bai, elikagai horiek kostatzen direla, behar du mentalizatu, behar du ja behin betikoz, behar du kontzientziatu, hemen elikagaiak kostatzen direla haune izegitea gainera. Bai. Ba, bueno, Miguel Jose animo eta, bueno, eskerrik asko nola ez, azalpen guzti hauek emategatik, eta ongi segizuek ere, beste bat arte. Bai, berdin. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Horain honetan, Arizkunera etorri gara, eta ikusten duzuen bezala, ba, masti batean gaude, gurekin Iñaki Bengoetxea eta Ana Iriarte, eta beraiek, bueno, baztango xuruearen errudunak dire, horrelako ardo ona itearen errudunak, eta ardo ona iteko matxa behar da, eta matxa ateratzeko, ba, mastiak ere ez daski ez, bakarrikan landatzea, gero prozesu luze bat hasten da, eta ezagit, upategia mentxe hurbil dugu, han barren irez, ardua ja bere lan egiten dago, zuen zainketarekin, eta hemen tokatzen zaizuek ego masteren kanpoan, ba, neguko lanak egitea ez, alaxe da ez? Bai, gu printzipioz nahiko lasai ibili gara azkenengo hilabetetan, ja behin mendimia eginda gero ardoa bere bidea jarretzen du, ardoa kupeletan dago, orain udaberri aldean ingo du bigarren fermentazioa monolaktikoa, baina bueno, hortxe doa, ongi, txukunari da, eta orduan urte hasierakin hasten gara gutxi gora bera, pues, uztaila bukara arte, abuztura arte, mastiko lanak, hor bai, pues, egunero, gainean egon beharra, eta lan batzuk, eta lan abizikoa beti, pues, kimaketakin, ez? Hori da, kimaketa, urteko kimaketa arrunta baino lehen, ba, behar bada, landaketa egiten delikan ez, matxa landarea landatzen delikan, lehenbiziko izaten da forma emate hori, ez? Hori esaten aldugu ja gutxo erora ine duzuela, ez? Bai, landa, hau ja dire, hau daude landatu 2000 eta ama bostean eta orduan ja formatua daude. Beti egongo da faltaren bat edo hautsi dena edo danalakoa berriz ere jarri duguna, baina hauek ja zuzen daude eta ja pues, pasatu dira urteak eta orain ja ehuneko ehunean dago. Bai, baitare landaketa egiterakoan ba, aurretik erabakitzen duzu ez, pasilloak bai. Ze distantziakoak egin, landare batetik beste dira ere ze neurri behar duen, ez hori aldez aurretik hartzen diren erabakia dira, ez? Bai, guk hartu genuen Iruleiko eta Txakolinen eredua hartu genituen, ez? Ta orduan, bueno, bi metro terdiko kalea daude, bai. Eta landarea daude metro bat, metro hogeira banatuta, ez? Eta hemen metro batera daude. Eta formazioa 80 cm goiti, ez? Bueno, traktorea sartu beharra da kaletik eta gero pues badaude lan batzuk egin beharrak, ez? Eta bueno, pues bai. Hori da. Bai. Kimaketa neguan egin beharreko lana, baina negua luze izaten da ere, ez? Bueno, abendu bukaeratik, ba, martxo bukaera arte, hilabete asko dire, eta ez da berdin negu hasiera, negu bukaera, zuek nola enfokatzen duzu bat bat. Lehen esan duzu, landatu aurretik ere planteatzen duzu kalea eta planteatzen duzu dena, eta behiratzen da
datu klimatikoen arabera noiz hasten da mugitzen adibez landarea, noiz hasiko zen klima hontan, ez? Ta orduan guk badakigu edo beintzat teorian orain arte horrela zen martxoaren 15etik aintzin ja mugitzen hasiko dela. Eta orduan ordurako komeni da ekimaketa egina egonda egitea, ez? Bai. Zein da fera, pues azkenengo urteetan ere apirila partean hotzain duela horma, bai. Eta orduan gual egintzen gara alik eta gehien atzeratzea hasiera hori, ez? Kimaketan hasiera. Pixka bat prozesu guztia gibelatzeko. Hori da gure helburua, eh? Eta orduan, bai. Orduan egun idorretan, neguko egun idorroietan eta martxotik alik eta hurbilen. Hori da gure planteamentua. Hortzan bai. Ari gara. Bai, eta teknika, ez? Kimaketaren azkenean, bueno, zenbait gauza mekanizatzen aldire, baina kimaketa gutxi mekanizatzen alde, ez? Azkenean eskua behar dira, behar da buru erabili, bai, eta bai. Denbora dedikatu, ez? Bueno, ba, normalean mazti hotan egiten da prepoda ditzen den bat, beti dago, ez? Artuta moztu pixka bat hasieran erdik aldetik, baina gero eskuz egin behar dago. Bai. Pixkat ikusi landeren dagoen, hartu eta kimatu, ez? Eta bai horrek lana du, badakigu zenbat ordu behar ditugun, kimatzeko, planteamentua, gartatu daiteke gero esatea, bueno, martxotik alik eta hurbilen, eta gero txaila osoa euria inezkero, bai. Pues, presakata korrika. Bai. Eta bueno, pues bai, hori eskuz, gero hemen guk egiten dugu poda larga deitzen den horietakoa, guk egiten dugu resetea bantzeko bat. Garbitu guztiz, aurrek hemen dauden, onio eta pixka zaneatzeko helburuakin ematen digu poda gogor bat. Bai, goikaldea kimatzeko prest dago, bai. Bekaldea ere ikusten dugu aski garbi dagoela, ez? Bai, hori da esan duen nahiko lasi gaudela bendimiatik ona, eta hortik ibiliko dira gure, han daude, gure bai. langile berriak, eta bueno, gure ibiltzen dira Joaren ardia dira, zartu ditugu ardiak, ongarritzen eta desbrozatzen, eta gu bera posi dago, joan posi, eta gu ere, bien arteko bai. Zera, elkarlan hortan. Bai. Ba, bueno, badakigu bilekaitzen zatela kimaketa lanetan, baina ordu asko berezikianak bai. Sartzen dituela, eta jarretuko duren berarekin pixka bat, zeinbait azalpen emateko, ba, nola egiten den berez maztean kimaketa. Ados. Bale, Iñaki, gerarte. Ba horrela, Xeana, baina ekingo diogu edo ekingo diozu pixka bat kimaketa lanari, ezagit, lehenbiziko asteko, nola, zenbat adarra botatzen ditu edo ze adar desberdina dire, pixka bat, zein da helburua? Azkenean, podatzeko badire mila modu, ez? Eta bueno, guk egiten dugun poda guiot bikoitza da. Azkenean hemen dagoen ezetasunakin eta xartaxa izaten du desente, orduen poda mota horrek egiten duena da, landarea garbitzeko aukera ematen du poda mota horrek. Orduan, hori da guk egiten duguna. Bertze zenbaitokitan, bueno, asteko formazioare diferentea izan daiteke, ez? Mediterraneo isurialdean gehiago ikusten dire basoan apalak, pues urre eskasiagatik, hemen alturan jartzen ditugu, formatze ditugu eta gero, ba, podan ere ikusten aldire kordon batzuk edo guiot, ez? Guk guiot erabiltzen dugu. Orduan, guiot hortan Ola, bisket horren eskema da, bi pulgar uztea bi begirekin eta bi bara uztea. Orduan, adibidez hemen ikusten dugu, hau da, iaz utzitako pulgarra, hau, eta iaz utzitako barak hauek dire. Orduan, bara horietatik ateratzen da urteko matxa. Eta pulgar horiek emanen dute urrengo urteko matxa. Adara, bai, bale. Orduan, kasu honetan ja, bueno, posible da, ez? Moztea posible zuen ez da behar bat berandu xo hasi zuek kimatzen. Orduan, ja ikusi orduko zu, ja begile egin duzu, ez? Hortara, ja ikusten da garbi, ez? Bai, ikusten da garbi, baina, bueno, karo, landariak zuk azkenean uzten dituzu adar batzuk, baina ez dire gero beti ateratzen zuneko zenuken bezala, orden, ez? Batzutan igual zuk ustuzu joko duela ona, baina igual ateratzen da bertze aldera. Orden, bueno, ba, beti landarez landare erabaki behar duzu zer moztu eta zer utzi, ez? Zenbat eta formazioa zenbat eta hobea izan hasieratik, pues gero ta erresago da poda horri heltzea, ez? Orden hemen adibidez,
ikuste duzu, ez? Bere zutoina eta hau da iazko pulgarra. Hor, hau eta hau. Orduen hemen adibidez, bueno, hau da iazeia idorra gelditu den pulgarra eta hemen utziko genizkioke bi begi, bat eta bi. Eta hor moztuko genuke, orden hau da aurten uzten dugun pulgarra. Bai? Eta ba alde hontako bara izaten alda hau adibidez. Bai. Hau uzten dugu eta gainerako guztie moztu. Bai? Hoi da. Eta hemen bara hauetan uzten ditugu ba 8 10 begi. Ba hoxe hemen 1 2 3 4 5 6 7 eta 8. Eta orden hau ere moztuko genuke hemendik. Bai? Hoi da. Eta bertzealdean ba gauza bera. Hemen utziko genuke hemengo pulgar hau eta bara bat izaten aldena hau edo hau, ez? Azkenean bietako edo zein ba utziko dugu hoi adibidez. Eta hau moztu. Bai, gero bai. Adar guzti hauek kendu egiten dire, eh? Hau dena bai. Hau gelditzen da garbi. Hoxe hau. Hoi da. Ez, hau izango bai. Zen landare hau podatzeko modu. Gero bi adar hauek lotzen dire. Bi adar hauek dire hemen lotzen direnak. Hortxe, taka bai. Eta taka, eta hauek dire 2023an matxa emanen duten adarrak. Eta hauek dire 2024an matxa emanen duten adarrak. Bai, bai? Beti, joan bartzue aurtengoa eta urrengo urtekoa begira. Bai. Ez dakit, suertatuko da batzuten, igual, otzerakoan xetzen dela edo... Bai, bai. Horre bilatu behar da, pues, oixe, adarrak izatea, sobera potoloak balima dire, gero doblatzerakoan hautsiten dire. Orduan, bueno, pues, behar duten neurri sendoa, baino ez potoloegia. Bai. Gero doblatzerakoan, pues, oixe, ez hausteko eta horre ongi usteko eta fruta ekartzeko, gero. Eta gero badire adibidez podan, bueno, pues zenbait bueno, arau edo ohar edo claro, azkenean podatzen dugunean egiten duguna da zauritu, ez? Landarea zauritu. Orduan korteak eta izan behar du utzi behar da tokon pixka bat, ez? Zuk adibidez mozten baduzu hau hemendik zuzenean, hoi zauri bada. Bai. Hoi zera? Zikatrizatzen du eta orden zikatrizatzean hor badire tejido batzuk lehortu iten direnak, hiltzen direnak. Uzten baduzu hurbilegi itnen duzuna da hoi ere lehortu. Orduan utzi behar diozu puska bat eta horrek balio du edozein landarerako. Kara unitzetan estetikoki politagoa da raso, ez? Baino kontuen hartu behar dugu zauri bat egiten nahi garela eta horrek sabia bide hortan ba oztopo bat jartzen duela. Bai. Gero moztutako adar horretan negar bat botatzen du, ez? Bai, hoi gero izerdie, claro, hoi ere importantea da izerdi bidean alik eta oztopo gutien jartzea, ez? Izerdi heldu da hemendik eta orden ba bide hortan zenbat eta zuzenago izan, zenbat eta oztopo eta zauri gutiago izan hobe. Orden gero udaberrien mugitzen hasten denean eta zauri oinik zikatrizatu gabe balin badago hasten da hemen tantaka, negarre, ez? Negarra erraten zaio noi. Ba, izerdi hoi, pues hoxe, hor dagoen zauri hortatik tak tak. Bai. Bai. Ez dakit kimak eta iteko orduan lur sail desberdina dituzue, baritate desberdinak orokorki danekin berdin jokatzen duzuen. Ba, eguk azkenean lau bariedadetan erabiltzen dugu guiote bikoitza, gero bai saiatzen gara, ba, hoxe, adibidez, rieslina lehenago mugitzen hasten da, orden saiatzen gara, beranduxeago podatzen, pues, pixket gibelatzeko zera, claro, azkenean norma jaiotzen badu eta ja biatua bali madago, pues hor arriskoa duzu hoi galtzeko, ez? Bai. Orden, hoi da, bai, saiatzen gara pixket fetxekin jokatzen, variedaden arabera, pues zein mugitzen den lehenago, pues hoi pixket beranduxeago podatu. Bai. Bai. Gero ja behin kimaketan ondotik, adar guztiak bildu, ez? Bai, hoi da, guk egiten duguna da gero hemen gelditzen diren adar guzti hauek hemendik atra, ez? Atra eta utzi hau garbi, eta gero alambreak tentsatu eta gero lotu. Bai, lotu, bi bara horiek lotu. Lotze hori izaten da behin dana kimatua delikan dana batera lotzen hasten zarete edo bai, moztuala? Ez, normalian egiten duguna da lehenbiziko lana mozketa egin, ez, korteak egin, pues hoxe, denbora izateko zauri horiek sendatu eta bueno, ja podatua egoteko. Eta orduan egiten duguna da pasada bat mozten eta gero pasten gara adarrak biltzen. Baina, karo,
hasten gara podatzen, orai urtarrilean eta martxora arte, baina podatu behar da egun idorretan. Orduen, bueno, pues adarrak entzen bai ibiltzen alda uri egiten duenean. Orduen lan horiek uzten dugu, bai, egun idorretan podatu, ez, mozketak egin, korteak egin, eta gero, pues hoxe, bertze pasada bat egiten dugu adarraketak entzen. Bai. Eta gero ondotik lotu. Bai. Bai. Eta bueno, ja orduan behin kimaketa lanekin ondotik, ba lan zailena edo garrantzitsuna behar bada, lan guztia badute bere garrantzia, baina egina ez, eta gero ja behar. Bai, bai, hombre, importantea da, hoxe, martxoin amabortzerako egotia ja kimatua bai. eta lotu ez, gero horre fetxa horren inguruan hasten dire begi hauek mugitzen, eta gero, hobe da lotu egotea, bertzen azia, olako brote bat hasten bazara manipulatzen, pues, arrisko handia dago hausteko, ez bai. Brote horiek hausteko. Orduan importantea da, martxoaren amabortzerako, dena lotu egotea. Bai, eta gero hortiko itxi, bueno, horma aliketa gutxien, ez? Bai, bai. Eta eguraldia, ezakite, eguraldia zekite negua hotza komeni den, edo... Bai, negu hotza komeni da beti, pues azkenean, ez, landarea, bueno, dena saneatzeko, bai. Ez? Hotzak egiten duena, orduen hotza komeni da, une gainera ez du arriskurik neguen izozteko, hemen egoten diren temperaturekin ez dago arriskoi, hemen dugun arriskoa guk, udaberriko horma horiekin. Bai, bai. Bai. Eta bueno, iazko uzta bilketa oparo izan duzen, ez? Bai, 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 ja, iazko uzta ona izan zen, orai arte izan dugun onena, urte sanoa izan zen. Bai. Horre, hoxe, ur faltakin sufritu zuten pixket, baina, bueno, baina bai. Uri pixket intzuen egun pare batez, eta horrekin bai. Berreskuratu zen. Eta bai. Zuen esku ez dauden baldintza horiek laguntzen badute, ba aurtengo uzta ba beharko luke hobiago indikan, ez? Bueno, aurtengo uzta hori da, aurten bildugu matxa 2 hektarea, tan guk 3 hektarea ditugu, baina bildugu bitan 3. Oineken ez dago produzioan. Orduan, aurten 3. Hortan ere zerbait biltzen dugu. Hala bai. Uste dugu bilduko dugula zerbait, baina bueno, ikusi behar nola gaten den urtea ta. Bai. Bai. Ba, ongi, ba bueno, gure ikusentzulek aukera izan dute gaurkoan ere, ba ikusteko nola kimatzen den matxa landare bat. Gutxi matxa landare daude zonaldean, zorionez, ba, bueno, bastango xuri hemen dugu, bastango eredu bezala, eta bueno, baina beti ere ikusiz ikasten da, eta zoi ere, ba, bueno, zorterik hoberena ere, zaurtengo urtean, eta ja, bastango xuri edateko haunitz, baden, ongi izan da, eskerrik asko bilei. Bai, nahi duzen arte. Orain honetan Josu Saroe albaiteroarekin gaude, badakizue bera, Nafar gobernuko albaiteroa dugula, eta, bueno, eritasunak izugarrizko garrantzia hartzen dute, bai personengan eta nola ez animaliengan ere, eta kasu honetan, ba, espalditxotik solasten ari garen mingain urdinaren gaitzaren inguruan, ez dakit, ze aipatzen aldugu, nola dagoen gaia? Bueno, pues gaia, pues ateratzelaiko hain dela bizpairu urte, bueno, nahiko motela izan du da eritasuna aintzineko kanpainekin konparatuz, eta azkenean horrek obligatu dio jendeari txertatzea eta mugimenta murriztea, pues ez balmia zen txertatuta. Pues erran bar da joan den hilabeten, abenduen, justo kasi egun batetik bertzera, errantzaguten ja Nafarroa konsigaten zela garbi, horrek erran nahi du ja ez dela gehiago txertatu behar, gaudela bertzea bezala, orduan ja gure xerot ja konsideratzen dute hemen ez dugula eritasunik, eta ja leheno, obligatzen zen txertu hori mugitzera, oain ja ez dela behar, eta gainera txertu hori, pues, oain neguan izaten zen kanpaina, pagatzen zuen Nafar gobernuak albaiteruen lana, eta, bueno, ganaderu atatzen zitzaien debalde. Baina, bueno, gauza bat gutxiu, ez? Bai. Hoxe, ba, dira gauza honak eta txarrak, pues, dugu gona, erteko bezala, bai. Bai. Langutio albaiteruen dako, ganaderuen dako eta Nafar gobernuen dako ere, bai. Bai. Ahorro bat. Bai. Bestetik, tuberkulosis eritasunaren inguruan ze berri dugu edo ze aipatzen dugu? Pues bai, tuberkulosis ja joan den urtein aldatu ginen pixkan normak erteko bezala, eta orduan, pues, estatu mailean badire pues, klasifikazioa diferentiak. Gu honikan ez gaude, Nafarroan ez gaude garbi konsideratutak, badire bertze provinzia edo bertze zona batzu, por ejemplo, Euskadi garbi dago, Asturias garbi dago, Galizia eta Katalunia ere bai. Horrek erran nahi du, pues, klasifikazioa oken araberean, pues, inbar da, saneatu bai edo ez. Orduan, Nafarroan, oain arte, ez ziren, por ejemplo, beti aretxek eramaten ziren pastero gizentzera zebaderotara, ez ziren saneatu behar, pues oain denak saneatutak egon behar dire. Edo zen animalia, 42 egunetik goiti, saneatutak egon behar da, muitzen balin bada, igual da kuadrarako edo zebaderorako.
eta saneamintu horre, por ejemplo, Nafarroan barnean balio du 12 hilabeterako. Orduan saneamentuko kanpaina pasatzen dutelaik, baituzte 12 hilabete mugitzea edo ez baderora. Mugitzen badire Espainiako bertze leku batzutara, pues Aragon, La Rioja edo lo que sea, 6 hilabeterako balio du saneamentu horrek. Eta mugitzen balin badire aizten aipatu ditudan toki horietara, pues Euskadira edo Asturiasea, orduan balio du hilabete baterako bakarrik. Bino ja, egualdatze badereko nola bizitarako, 42 egunetik goitiko animali guztiek behar dire saneatu. Bai. Eta azkenik IBR-ren inguruan ere, ba, garrantzitsua ez, ez dakit ze gomendio ematen duzu. Bai, IBR pues, atera zen real dekreto bat joan den urtean, gero Nafarroan ere bertze normatiba batzuk, pues, badire, pues, por ejemplo, gure kasuan, Frantzia libre dago, Gipuzko ere bai libre dago, IBR badire kategori diferentiak. Nafarroan patu da obligatorio edo libre gotia, kuadra libre gotia edo dena txertatuta joateko komunaletara edo ferietara. Horrek erran nahi du, bueno, joan den urtean publikatu zenetikan ja orduko ja pues, gauzak inzidena mediaz gutxi gora bera, bino aurten zorrotzago patuko da eta gure kasuan, por ejemplo, Erdiz edo Belatera joaten den azinda, nahi eta nahi ez, egon behar da edo analizatuta eta garbi edo txertatuta. Horrek erran nahi du jende aprobetsatu behar du orain kanpaina saneamiento eskatzeko, pues, egin behar dute gure bulegoan, paper baten bitartez, eskatzeko IBR-en analisis bat. Hori paper hori ere firmatu behar du behar albaiteroak, eta bueno, komenigarriena da, analisis hortan, garbi atatzen bali bada, pues, ez du balio txertatzea. Zikin, erteko ez atatzen bada, beharko da txertatu. Eta logikamente, pues, komeni da aprobetsatzea orain kanpaina saneamiento dena batean egiteko eta debalde ateratzeko. Zen, oiten balin bada ondotikan, pues, igual kobratuko da. Eta arten duguna, eta urten Erdiz eta Belate eta Orako komunaletara duten egin da, exigituko da, kuadra osoa, bakunatuta edo kalifikatuta egotea. Bai. Eta bestetik ere aurrerako utziko dugu, paken aldaketak luzerako ematen aldu solasaldia, eta bueno, horre ere beste egun batean kartuko gara, horren inguruan solasteko, eta ja, ze aldaketa heldu diren. Ba, bueno, Josu, ba, zuek ere jarraitu lanean orain arte bezala, eta ja, urte ona dugun nekazari eta abeltzainentzat. Eskerrik asko. Hala, espero dugu, bai. Bale, bai, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emane zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.